Bai, hauteskunde kanpainan etortzen, osea, esaten etorri gaitu. Osea, ikusten genduela herrixan, jendien partetikan eta ba, gustoko proposamenak eta gustoko jendie ipini deula nolabait hauteskunde honetan aukeran. Eta gaurko emaitzak ba, garbi erakusten dabe, ba, jendiak horri bondoko babesa ba, izugarri izan dela. Ez. Behatzi duen bototik gora jasotziak, aurreko eta maino ba, iruloi bototik iruloi boto gora jaso ditugu. Beraz, bueno, oin dara laburte posi genden eta oin bauzu posi gare, barrexek emondako zerakin. Oin orduan emendikan aurrera, ba, lehenengo alderdi gisa berriro bejarri gaitu berrexek, eta oin ba, bueno, tokagoaku, ba, bai PNV-ekin eta bai txabe PSOE-ekin, berbaitia, ba, ikusteko, ba, aurrera begira, urrengo lagu urtetako agintaldi xairi begira, ba, ze nola antolatzen dugun datorren udal berrixa. Orduan horre datozen egunetan eguko dinamika horren berri, eta, ba, bueno, ia, ba, errexak emondako, nola baitxe, errexan erabaki xa, edo errexan autu hau, ba, bide moten dutzau modu egoki baten, eta jendeak esandako berbiari segiz. Hoxe gaurkoa, motzian, eta gero, ba, bueno, urrengo egunetan, ba, berbeinko tranquilago eta luzetxu hau. Vale, eskarri osko. Bai, bueno, lehenengo eta behin, EH Bilduri, zorionak ematea, behera izan dalako lehenengo indarra zora luzen, beratxireun da mesortzi botu lortu dituelako. Aurreko urteko oindalala urte, kin alderatuz irurogei boto gehiago lortu ditu. Bigarren indarra Euskal Herri Jeltzalea izan da, gure kandidaturia, konkertuki, eta laro eta beratzi boto gehiago lortu du oindala la urte kuekin alderatuz. Eta azkenik, ba, irugarren indarra, alderdi sozialista izan da, 748 botokin, bat galdu dau, baina, bueno, zaleke mantendu indala. Orduan, alde hortatikan, ba, bueno, posik gare botoko poruan igo gara lako, eta oin ba, ikusiko, a ber, azken finean, zinegotzi aldetikan, berdin mantentzen dugu, 5-4-2. Zer gertatuko dan, ba, ekainak 15an, ikusiko da, oindala, lau urte pasauzan moduan. Eskerrik asko. Zeueri. Ba, bueno, balorazioan nahiko ona da, baina, bueno, a ber, bebai, erreflexio bat egin behar dugu, a ber, ba, bueno, a ber, zelan, osea, edo ze egin behar dugu herrixetan, ba, boto hori, ba, bueno, ba, bueno, zelan esaten da, haunditzeko, edo tal, bueno, azkenian, mantentzia ona da, baina bueno, baina pentsatu behar dugu a ber zelan aumentantzia edo bueno, da a ber ba bueno, nahiko ona mantentzeko, baina bueno, erreflexio bat egin behar dugu. Pentsatu behar dugu partidu moduan pentsatu behar dugu a ber ze egin aldugu herrixan. Ba, gazteak erakarri edo eta nik pentsatzen dut hori da gure arazo nagusiena. Mm-hmm. Baina bueno, osea, ontxe ba, 4 urte dauzkagu eta bueno, ba, pentsatu behar dugu, a ber, eta ez dakigu ze pasatuko da, osea, ez dakigu azkenean zelan izango dira paktuak eta ba, baina bueno, osea, ikusi behar dugu a ber azkenean zelan geratzen da udaletxea. Eta bueno, 4 urte dakagu ba lan egitea eta hori eta pentsatzeko a ber zelan gazteak erakarri edo